Seme-alaba bat baloreekin, babestutako seme-alaba bat da. 7 esaldi esango dizkizut seme-alabei esan beharrekoak errespetua eta balorea txertatzeko. 1. Ematen duzun errespetua da hartuko duzun errespetua bueltan. Inor ez gutxi etxi, egunen batean agian esku bat botako dizu eta. 2. Ez hautsi sekulan zure hitza. Zergaitik, nahi dut hitz egiten duzun bakoitzea beste jakitea zugan fidatu daitezkela. 3. Egunen batean uste baduzu, nereta zero zer gorde beharra duzula, segurasko ez zenuke hori egiten atu beharko. 4. Bizitzan gehien balio duen jendea ez da diru gehien duena, baizik eta erakusten duena bere ekintzekin pertsona onak direla. 5. Esan egia kostatzen bazaizu ere. Gezurra esateak errezagoa eman dezake, baina egiak bakarrik emango dizu askatasuna. 6. Besteak errenditze direnean ere, zuk segi aurrera, ez errenditzeak desberdintzen ditu irabazleak. 7. Ez egin gauzak ongi begira dituzunean bakarrik. Ilunetan egiten duzunak definitzen zaitu zein zaren argitan zaudenean.